EH Bilduko udal taldeak 5 proposamen eramango ditu datorren osteguneko udal batzara. Lehenengo proposamena hiriko mugikortasunarekin zerikusia dauka. Uste dugu udaletxeak neurriak hartu ditzakela, eta horretarako azterketa bat eskatuko dugu, hain zuzen ere udal langileak eta kontratetako langileak udaletxera bizikletaz lanera etorri daitezen. Iruditzen zaigu, zentzu horretan sustatu behar direla mota honetako neurriak, eta hiritargoari orokorrean bizikletan ibiltzea animatzen badiogu, udaletxeak dudarik ez aintzindari izan behar du eremu horretan, eta zergaitik ez beste herrialde batzuetan hartzen diren hainbat neurri hartzea baita ere Bilboko udaletxean hain zuzen ere sustatzeko udal langileak bizikletan etortzea lanera. Bigarren proposamenak emergentziasko diru laguntzen inguruan hitz egiten du. Hain zuzen ere proposamen hau udal batzara eramaten dugu agerian geratu dadila udal gobernuak bere bakardadean izenpetutako paktu soziala delako hori iruzurra izan dela. Akordio horretan ez zegoen inungo eduki zehatzik eta iruditzen zaigu gobernuaren posizio hori bera proposamen honekin agerian geratuko dela. Zer den eskatzen duguna? Alde batetik, momentu honetan dauden laguntzei dagokionez maximo bat markatzen du udaletxeak. Maximo horrekin, maximo hori iruditzen zaigu desagertu behar dela. Hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzak ez duelako izaten inundik inora emergentziasko diru laguntza hauetan maximo bat egon behar duenik. Hobeto asaltzeko, udaletxeak esaten duena da, persona bakoitzeko 1.500 euro eman daitezkela gehienez emergentziasko diru laguntza hauen baitan. Planteatzen duguna da, kopuru maximo hori esabatzea. Eta gero, bestalde batetik, partida zehatzei dagokion diru kopurua ere handitzea. Pobrezia energetikoari dagokionez adibidez, Eusko Jaurlaritzak esaten du, eman daiteken diru laguntza maximoa 900 eurokoa dela, baina udaletxeak beste limite batzuk esarrita dauka, eta Bilboko udaletxearen kasuan pobrezia energetikoari dagokionez gehienez eman daiteken emergentziasko diru laguntza 300 eurotakoa da. Zergaitik ezberdintasun horiek, eta horregatik planteatuko dugu kopuru horiek igotzea edo gerturatzea Jaurlaritzak markatzen dituen maximo horietara. Bestalde batetik, ikastetxetako jantokiei dagokionez, momentu honetan Bilboko hainbat ikastetxeetan eztabaida bat dago, eskolan ematen den jantoki zerbitzuaren kalitateari dagokionez, eta jada Bilboko hainbat eskola erabaki dute beraien sukalde propioa eduki nahi dutela, eta beraien kudeaketa propioa egin nahi dutela jantoki hori dagokionez. Horren aurrean, zein izan behar du udaletxearen jarrera? Guretzako udaletxeak ikastetxe hauek babestu behar ditu eta lagundu behar ditu prozesu honetan, diruarekin ere beharrezkoa balitz, sukalde hauek eraiki eta jantokien kudeaketa zuzena egiteko. Eta horregatik gai hau ere udalbatzara eramango dugu eta diagnostiko bat egitea eskatuko dugu besteak beste. Beste alde batetik, Lehendakari Agirre etorbideari dagokionez, duela gutxi agerian jarri genuen bezala, istripu asko pilatzen dituen abenida baten aurrean gaude, 81 istripu egon dira, 12 harrapaketa eta hildako bat. Iruditzen zaigu, hau gertatzen ari dela, hain zuzen ere, ez dagoelako kontrol mekanismonik, eta ez dirudi, behin-behinekoz ez da ere, inungo neurririk ezarriko dutenik. Horregaitik, eskatuko duguna da, 6 hilabetetan azterketa bat, gaineratu dezatela, udal gobernuko arduradunek, hain zuzen ere, istripu kopuru hauek gutxitzeko. Eta bukatzeko, beste proposamen bat amankomunean eramango dugu, Udalberri eta Guasenekin batera, eta momentu honetan gaztegunen egoerari buruz hitz egiteko izango da. Guk uste dugu egun gaztegunetan dagoen eredua egokia dela hain zuzen ere gaztei eskaintzen zaion aisialdia baliagarria izatea baita ere jendarte mailan eduki ditzaketen hainbat arazo gainditzeko. Horretarako, gaztegun hauetan egiten den lana, denboran zehar egiten den lan bat da, monitore zehatz batzuekin, denbora ematen dutenak gazte hauekin beraien kezkak eta beraien arazoak konpartitzen.
Baina udaletxeak orain beste eredu bat maigaineratu du, gazte klubarena, tailer isolatuak egitea gaztegune ezberdinetan. Iruditzen zaigu biak bateragarriak izan daitezkela, baina edozein kasutan egun dagoen gazteguneen eredua ezin dela inundik inora desagertu. Kontuan edukita adin txikikoekin maigaineratu diren eztabaida ezberdinak, ezinbestekoa da, aisialdiari dagokionez proposamen integralak egitea, monitoreekin eta konfidantzaz garatutako espazioak sortuz, ez? Orduan guk egun martxan dagoen ereduaren aldeko apustua egin nahi dugu eta zentzu horretan konpromesu hori berresteko proposamen amankomuna eramango dugu 3 udal taldeek.